galdera bat. Nondik joaten da baserrira? Nor izango duk urrengoa, ezagutzeko irrekitan nagok. Zein izango ote da gure urrengo biktima? Berdin ziok nondik datorren gixakoa, aberaskume arroputza baldin baiz. Berdin ziok ireak guztiak desagertuko ditu. Tontakeriarekin akabo. Udamen sufrituz gero ez dukire arrastori geldituko. Euskaldun txarraiko duk horretaz gu arduratuko gaitu. Aranguren tarrak gaituko. Hau udalekua dela uste baduk, terraza izango dela inusente jaiduk. Ire lana duk euskaldun izatea, ez duk musutruk iaizi babalonea. Odoli zerdita malkoz ikasiko duk, euskara baino gehiago. Askoz gehiago. Udamen sufrituz gero ez dukire arrastori geldituko. Euskaldun txarraiko duk horretaz gu arduratuko gaitu. Aranguren tarrak gaituko. Euskaldun peto-petoa, lekonena zein eta Aranguren baserria. Zinez izan nahi baduk euskaldun peto-petoa, lekonena zein eta Aranguren baserria. Odoli zerdita malkoz ikasiko duk, euskara baino gehiago.